Ai, ama, lagunak, behitu ze paraje. Uztaian sartu gea eta sukaldeko hormak erori zaizkigu. Begiratu ze sorte, ze parajetan gelditu gean. Getaian gaude. Ze polita ez da? Ba, hemendik aurrea, udako saioak hemen txingo ditugu. Ongi etorri lagunok, Sukalherrian saioko udako programara. Bai, eharki pasako dugu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Xavier, ongi etorri, zer moduz? Ondo, hemen txe. Xavier jauna, Urumea baserritik etorri zaigu, eta sare sozialetan puri-purian zaudete, hor baserria sareta igo dezue. Bai, bain poliki igotzen egia, eta hor txe. Marabila, asko hainauk ikasten nire jarraitzeiak, eta egia esan, hori da ibezelako gaztek, egotia saretan, gure baserretan segertatzean, eakusten, gudan hori eakustea arazteko. Eta bizak, horre hain ditu lanian eba, ez da? Zue beti lanian, ez da? Hoi piko ipala, hemen maztitan beti lanian. Eta zuen baserrian eba, ez da? Gaur ringo deuna da ikusiko zuen salmorejo bat, gio tximitxurrikin hola pintxo behar bat, eta aldi berian, Xabierren bizita ikusi, ikasi, eta ezagutu. Bueno, lagunak eta Xavier, garatuko izuet pausuz pausu, nola ingo deun gaurko salmorejo aguakate duna. Hemen, salmorejo iteko dakauna da tomatia, aguakatia, batzuia, ogila, olilua, eta gero hemen gainetik lagungarri botako joula, urdai azpikua, arrautza eta ogila. Hemen ingo deuna da, hau dena, zuritu, nola ez, dena ondo birrindu, gatzan puntua jarri, eta gero, hori ingo deuna da, iragatzi, pepitak, asalak eta kristo guztiko hor lagatzeko, eta bestalde ingo deuna da, urdai azpikoa sartaiti pixka pasa, arrautza egoze, laukitxotan iteko, eta ogila ere bai, dadito batzuk ingo jau, geho, salmorejo hortan, kurruskari batzuk eta pusketa batzuk topatzeko. Hoi, oinarria izangoa. Baina, lagungarri baita ingo dugu, hemen, ikusiko zuze gauza horak, kefta deitzea, ekialde hurbileko errezeta bada, eta iten diana da, almondi antzeko batzuk, normalenan arkumian aiteue. Guk gaur aragi txekorran egingo dugu, hane txekorrakin iteue, eta gero bai, nahezun aragikin aldein. Eta hori bihardan bakor gauza bakarra da, almondi gila bezalako nasketa bat prestatu behar da, bai tipulinakin, baratzuri ale bate bai botako jau, hemen dakau piperrautza gindilakin, pinak zidazkau, kanela pixkat, komino pixkat, gatza piperrautzare bai botako jau, nasketa ingo deu, eta gero ingo dituguna da, hemen peatu, hola, almondi gila batin, hemen peatu, pixka luxeska geratuko dira, eta hau gero ingo dituguna da, sartaian pregitu. Sartaian pergituko ditugu, eta lagungarri tximitxurri bat ingo jo. Tximitxurria bak, izue, Argentinarrak iteuen zehose oso mitikoa da, han parrilla ondo dago beti tximitxurri bat, eta gaurkoan ingo deuna da, batzuiakin, piperberdiakin, limoiakin, ospinaka modena eta arduan ospinare bai, eta gero hemen dazkau brote batzuk albakanak barrun botatzeko. Hau ingo deuna da, dana txiki gordinian, naztu, olio pixka bota, gatzare bai, eta listo. Eta hau esan da, hasi berritu, mingaina ematen da lanian, ebai. Zemuz moldatzea izukaldian? Gutxi, ni baratzen dauzun guztia. Bai, batzien, animalekin, da hori nahi duen guzti, ez da? Bueno, errez, venga, batzu beharko ditugu hemen, salmorejontzako pare bat, hemen nazketantzako beste pare bat, eta honeako beste pare bat. Osea, lau bat bost hartuta zuritzen baituk, gio esango ja bakoitzakin zein behar dugu, bale? Hau gorde ingo dugu, soberan dakota. Bale, eta nik ingotena da, azteko eta behin, behitu, aragilean nazketa egiten hasiko naiz. Bueno, nauzi, Urumea baserria, nun dago kokatuta? Irunen? Irunen, bai. Olaberri hauzuan, ez da? Oida. Bale, zehazki nun dago, Olaberri hauzuan nun dago jendia jakiteko? Pues Irunen pixkata hola apartatu da, como zona rural izaten den bezala. Bai. Eta bi hauzuen justu erdi-erdia. Bai, bentaz eta larrendin erdi-erdia.
Ados. Dago kokatu. Baserria zela, beti anik familikua, o noiz iritsi zate zue garea? Bai, gu adibidez ja laugarren generazioko gara. Lauraren beraun aldia hor, Hoi da. Ona. Aitona eta gure gero gurasoak, toaina nahi eta biok. Hortxe gabiltza tope bile. Tope, baina tope. Ona, eta asko posten hau gaina. Bueno, zer dakazu zehazki, ni basegiak, baina jendeak ondo nahi gezautu eta zer iten dezu zehazki. Ni basegiak sare sozialetan gehieman baratzeko trukok eta hola jartzitu zuela, baina animalik ebazkazue, kontatu pixka zer topatuko deun Bai, pues, urumea baserrian. han baserrian denetatik dakago, pues, behiak, hauntzak, txerria, untxia. Zer ez dakau, igual lehen numukoko Bai, hoi da. Danetik, Denetik dakago, eta ero, pues, baratzen ditugu lan batzuk, gero ere soroak hainbat soro ditugu, hartu zelaiak, pues, gero belarrak ere mozten ditugu, gero neguko jana egiteko eta denetik. Danetik, danei emate jozue, ona. Eta nola izan nuen historia, sare sozial eta salto horiteko? Zeratik izan nuen, ostra, zehose prestatu berdila eta hemen hasi bergaitu guk hemen jendi Pues, erakustarazten zeite jo. Hoi aspaldi hasi nintzen. Hasi nintzen lehenbizi YouTube, pues azkenin ni beti nago ne mobilakin. Bai. Grabatu urain, eta naia, txizan mobila, lanik gaudeta. Zie, gero, politia gelditzen da eta bideo batzuk ite eta Anaia zera gazte o zarro? zarragoa. Zarrago, jale. Eta gero dago arre behar dian, eta gero ni txikina. Ados. Eta, pues beti hori ibiltzen gine grabatzen, eta, neska beti. Eta zetik esan zehatzen interneten mundua, eta, hoi, kristolana data. Lasa, ni lagunduko zeitu. Ni lagundu, bai, grabaketa kanputik, bai. Baina gero inbar denin, ostra, hoi zaila. Azkenin itzitia eta dena, azkenin, pues, hoize, eta sartu nintzen YouTubeen, eta, ikusten nuen YouTubeen, pues, jende asko ez dula, ez? Azkenin YouTubeen, ni uste ja gaztentza ja pixkat atzeratu bezala, orduan, Instagramen munduan sartu nintzen, eta ni uste ja poliki ja igotzen egiala. Eta ikustek indarra orduan Instagramen hasitzanean horra iguala, ez da? Hoi da. Instagramen ni uste ja petatzen egiala, ni uste. Zein zan igoguan lehenengo bideoa zareta, zein izan nuen? Bai, etxean ari ginelio, pues, beia mugitu genitu zele batetik bestera, eta pues, hortxe hasi nintzen bideo batzuk iten, eta bueno, gero bideoa latzen izan zen, pues, baratzean, zane hona mari, ama, grabatu, pixka zea, nola landatzen den letxugok eta, vale, pues, hasi nintzen, eta ez dakit txiste bat inun, ozein nun, pues hor ja, kriston bizualizazioa, jende pilo bat izketan, igo ditu kriston segidorek, eta hori izan zen. Eta hori izan zuen buma, eta hori dek jende gehienek ikusiken bideoa, o basiok bideoen bat influenzi gehiago ikena? Badago beste bat, patata nola landatu nun. Patata nola landatu man? Inkluso ja, jende esan dit ez, baratzik ez daketela ideika, eta beste gauza dedikatzeko, eta inkluso, nila uste hemen biritautan zehose itegenean betiaka jendia, betiaka zai, bai. Ni uste ja kritika gustatzen haula. Jo que soy morboso ja. Jendea ze kritika jarri ba nauen. Onda. I hemen hasiko gaituk berta botatzen. Hasiko zaigu, lau bost pusketetan da berta botatzen. Triangulu bezala? Bai, gio dana birrindu ingo jau. Vale. Osea, que etzak kuidoik hartu, eta berta bota pusketak, aguakate garbituko deure, bai, pusketa bertara botako ditugu, eta hoite genien jarriko ja beste lama. Guan horrekin segi jok. Bueno, godatza da itxistia bota guana, hemen botatzeko gukin, no? Zesan nuan, a ber. Bai. Ze bota guana, a ber. Adibidez, banakan antxurra. Bai. Ta Atxurra. Antxurra, hoi da. Eta letxugati markatzeko, Bai. pues jartzen un antxurra medida hola, eta ero behatza, Bai. eta antxurrakin jo. Behatza. Ostia, behatza gendu importantia minatu gabe, eta jo, ni uste dut txiste horrekin ja. Eta horrekin zitxon jendia grazia. Zema jarraitzaile askak guantxe osare sozialetan? Oain Daskak bertan, o daskaz, osea, azkenean hori lantalde baten lana dek, ez da? bai, hoi da, azkenin anaia eta bioketu dugu, me azkenin aurpegile bezala ni jatzen, me azkenin anaia ere hor atzetik ibiltzen da, orduan, biok ibiltzen ga. Bilok ibiltze zate. Eta, pues, Eta esan deken bezala, arrebare bai grabatzen eta gauzak iten, Hoi o da. handezka launare Hoi bai, da. o danan arten, ez da? denak ibiltzen ga. Denak Hor ez da ibiltzen baten da. bat libratzen. Ona, baserri nala izatea, Hoi da. arrestan libraten, eta libratzeztuna, bakizu, kasuela ezin urbildu. Hoi da. Hoi da. Hala izateeki. Ona. Bueno, eta hirik gehiago ze guztatzen, basekit animaliekin da asko ibiltzezetela, baina gehiago batzai emati jozu, ez da, sare sozialetan. Bai, pues que azkenin animali mundua, pues azkenin ikusi dut baratza jendiari asko gustatzen zaiola. Bueno, animaliak Igual ere bai. errezago jende no, estekakenak baratzara animazia, o bate daka lur pusketa txiki bat, baina animalik egutzi igual saioek, ez da? Zailago da, azkenin animale bat, pues, igual baratza, gaur ez du regatuko, gaur, ez du gogorit, ez du, animalia azkenin horre jan Egunero iten du, onberrik. pues azkenin aur txiki bat eukitzen bezala. Bai, eta ikulu bihotz badek, azkenian, animali bakakenean nik esatea, dakak bihotz bat iria ekena eta izaindu behar ekena, eta bihotz Hoi da. horrek ire
iretan segan. Baratzak bizitzak, baina bihotza ez, eta Ez que, orduan, bi egun regatu gabe utzi ez bio, ez da beste kuido, ez da? Baserri jaukitzeko gustatu inbertzatio. Hor obligatua, ama esatu du bezala, nien ez zuen atzetik akuiukin ibiliko, hoi gustatu inbertzitzu eta sei aurrea. Eta zuen kasua nola, zuek guain, nahi zuek voltatu baserriti bizitzea, anaia eta bilok bertan itezue lana, o etxetik agonpoa itokatzen zaizu egitea. Anaia eta biok etxetik kanpo egiten dugu lan, eta baserri askenin dugu hobi bezala, gustatzen zaigu, txikitik hori hartu dugu, eta hortxe zitu. Vale, eta zuek dituzuen kantidadek eta historik eta adibidez baratzeko zera denek atxeako, animalik eta etxetik kanpore bai saltzen dituzu, nola adibidez, etxeko baratzeko produktu guztia dena etxerako, dena etxerako, vale. Pues laun bat ola etortzen bat, pues aiba, bia, gaur etxuga baitu, Tokian. Aiba. Eta adibidez, gero animalekin, pues txokorrak izen ditutugu, eta bagu karnitzero bat, eta berak ematitu txokorrak. Ona. Eta Xabier, honetan akizton lan emango izu, ez da? Baserrian nahiko landek, etxetik kanpo lan egin, da gero azkenian grabatu, bestia, montatu. A ber, goxatu iten dezu, baina aldi berin lan asko matik, ez da? Pues azkenien nina nago, eta joe. Azkenien nago burua ematen, bai lanari, eta bai nire burua gaur zer igo bardeten. Pues ordon... Egunero igotzei zerbait, hasian zenbat bihar? Saietzen ez egun guztitan, adibidez igandetan jai bezaletut. Igandetan ez dut igotzen, o depende, ze espeziala, pues jo itut, baina bestela. Saietzen ez egun bai, nahikoa, baserritan zaila igandia jai eukitzia, Baina grabatu ditu du, baina jaurrengo eguneko ja prestatu. Vale. Eta nola iten dek ze grabatu, nola grabatu, zer rigo, nola kudeatzen deko iguztia? Azkenin, pues igual, neska etortzen batzen laguntza, pues hau grabatu behar dugu. Dena grabatu, errexa ematen du, dena grabatu, baina gero atzetik kriston, pues igual akatsa bat sartu teme, pues hau zuzen du, tal egin, Askotan ratzen dek bideo bat grabatzen, azkenian baratza ikizatek, sartu ereskat 50 tomate, bale, baina grabatzen, ordu beten berren, ja bi egon berraiz gutxinez, ez da? Azkeni, pues igual, grabatzen egotez ez, 21 minutu, eta gero editatu, dena, gero subtitulak ere jatzen ditut, azkenien kriston lana da arama. Galanta eta txukuna itegen gainea. Eta gainea, saiatu benik. Garrantzitsuena, eakutsi tekela, eakutsi. Eta nik uste atolako gauzak asko alibeira zeatikan. Zenbat gauza ikuste izkit jau, denboa pasatzeko, ez dila esertako balio, eta azkenian badek, hori, okupauta ukitzeko burua, eta ez eoteko inberriaun egiten, ez da? Eta holako eduki jadek, oso baliagarria. Kaleko jendek ikusteko, ez? Baserri ze sakrifizio dakan, ez? Ze lana, porque erresa da azkeni supermerkatu gona, hemen letxua gat, hemen aragilat. Pues ikusatela, ez? Nundik etorre den, ze lana dakaten, eta pues azkeni dena ikusteko. Dudik gabe. Bo, Xabier, hemen txe, lehendabiziko urratzak inditugu, nik aragila ja prest dakat, honei ondo etortzen zaio gainea, hola, geldikan egotia pixka, reposo pixaki ondo itxi, eta prejitzean jartzeko. Hemen ningo jauna gero batzu eta aguakat eta ogi jautako jau birrentzeko, baina ingo jauna zehazkidek erreportai bat ikustea jungo ditu lehen da bizio, bale? Ikusiko, jungo ditu Labretxa merkatura, bertan daude etxezarreta familikoa gure zai, eta gaur udako zerbait garrantzitsu esango dugu. Parrilla pizten dunean, zer jarri, zer nola eta zer ez. Oazen ikastea. Egunon, Joseba, Inigo Etxezarreta berriro zure programan. Etxezarreta arategikoa. Eta udarari begira, oraingo honetan, barbakoarako egokiak diren piezak eta egokiak ez direnak aipatuko dizuegu. Bueno, aragizatiekin hasi baino lehen, memoria pixkat freskatuko dugu. Gure gurasoek, oraindela ja 79 urte, zabaldu zuten arategia Bretxan. Eta ordutik ona, Bretxan jarraitzen dugu, Juanjo anaia eta nik jarraitzen dugu, eta ja atzeti datoz, nire semea enetz, eta Juanjon semea, Aitor, ja segitzeko prest. Eskaintzaneko zabala dugu, beti bezala, okela bai behiena, txalana, arkumia, oliaskoa saldu izan dugu, eta ja badira 25 urte, merkadu honetara pasa ginenen, ja segitela platers prestatuak egiten, eramateko prest. Eta naiz eta noiz behinka berrikuntza txoren bat egiten dugun, oinarrian sukaldaritza tradizionala eskaintzen dugu. Betiko gauzak, etxean bezala indakoak, eta goxo-goxoak. Ez naiz gehiago luzatuko, eta goazen harira. Eta ja, azalduko izkizuet, barbakoarako egokiak diren, eta egokiak ez diren,
zizkamizkakin hasiko gea, aperitiboarekin. Bueno, nik aukeratuko nuke edo txistorra pixkat, edo txoixo freskoa, baita ere Burgosko odolkia, arroz odolkia, edo baita ere iruiarre pixka bat, gauza ligeroak, ez? Ekonomikoak dira, guztiak, eta barbakoa piztu eta pixka bat ema ingurua girotzen hasteko primerakoak. Ez haztu, zure auzoko edo zure herriko arategian erostea. Eta zure harakinak egiten baditu asko hobeto. Bueno, hain pasako gineke ja plater nagusira. Eta kasu honetan erakutsiko dizuet goxuak, baina ekonomikoak direnak. Alde batetik daukagu txalsai eskila. Hemen normalean horrela nahiko me egiten dugu, azkar egiten da, jende desente balin bagaude, ondo datorkigu, eta pipa, buelta eta buelta egin, eta hau ondo gorrituta geratzen da eharki. Hau bularraldea da, oso itxura ona du, oso mamitsua da, eta batzu pentsatzen dute hau parrilan horri katzakin egin da goxoa gatuko dela, baina ez dugu gomendatzen. Zati hau nahiko lehorra eta gogor txamarra delako. Oliaskoa gustatzen zaizuen nahi, nik gomendatzen izuet oliasko iztarra jartzea. Bere hortan jarri daiteke, baina gomendatuko nizueke edo zuek ezurra kentzea, edo zuen harakinei eskatu kentzeko, eta niretzako hau gatzen da goxua, baina goxuagoa. Ez dizuet gomendatzen baita ere oliasko bularra edo jartzea, hori bai erabat lehortu ingo dela. Azkenik atal honetan, txerrikia gustatzen zaizuen entzako, txerri zaizkia noski. Hau bere hortan jartzen ez horrela, huelta, poliki, sardo trago pare bat botaz, divina de la muerte. Azkenik, pasatzen gea glamour gehien duen zatiari. Niretzat erregea txuleta, ospakizun batean, edo alduenak, venga. Megi egiten badegu, lehortu ingo dugu, baina nik uste dut gutxienez, horrelako lodiera bat, bi atzetakoa gutxienez behar duela. Eta jende asko ez dakien beste gauzatxo bat, azpizuna ere denek ezagutzen dugu. Ikusten badezu azpizunaren zati hau, arategian, azpizunaren zati itxusiena, meena, xerrak egiteko, baina bere hortan, hau parrilan jarrita, horrela jateko, da zatirik goxoena eta jugosoena. Jende asko galdetzen du, xerrak balio duen ala ez. Esan behar da, xerra normala, etxean plantxareko egiten den bezala meak, eta xerra garbia balin badak, ez, horrek ez du balio. Gustoko badezu hola zerbait jarri zurri gabekoa eta estilo hortan, ni gomendatzen dizuet, beste xerra mota hau. Lepoaldeko xerra, eta noski bere lodierarekin. Eta honek beste jugo badu, eta beste goxotasun bat. Honek ez du balio. Hau izan da gaurko masterclassa. Bueno, Joseba, nahi zunean parrilla piztuko deu, etxe zarretarategitik, aio! Hau, Painigo, eta gora etxezarreta familia. Hau, ezautze aldituk ere, sare sozialetan tope, biltzitu guain idear bat hartu duela, bandala utxi eta bestia, eta egia esan, zea holku honak eman dituken, egia esan desun gauza horiek txistorra, holki, eta, koipe asko baino hoi. Hoi holako gauza janin behar. Hombre, sano, eta gauza hona balin badia, hoi barroa. Ensalada bakarrik ez? Bai, ensalada, ondo dao, baino hori lagungarrire bai, ez da? Eta geho, esan desuna holko ze gogorra gelditzean, segia esan, holako arategita jute genien galdetzia, baino beto, ez da? Geho jutegia supermerkatu handita hartzen deu, geho jarri gogorra, ez, jun aragi konfiantzazko, arategi bate konfiantzak asuna galdetu, eta zeo goxua eman, da parrila jun, da triunfatu. Bueno, mila esker, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Gurian jarraitu behar deu. Hemen txebitu. Tomate jarrituk, guain, baratzuria botako ere bai, hor laupusketa inda horrela xe. Ogillare bai, ingozuna da, xerretan olauki txikitan, eta bertara bota, hemen emango izu zerradun labana, errexego ibiltzeko. Eta aguakate garbituko zu, garbitzen badakik aguakatia. Ez, hoi netzako berria da. Berri alda.
Gaur estreno din bortzu. Estreno, bueno. Irikiko ekik, saiatuko aiz. Bota? Venga, inberdekenek aurrena erditik iriki, oso ikanola. Ra, taula ingoek, krak, eta atea ingoek. Azaletik ezurraino iritsi beharra. Bai, pepitek endo. Bai, hori, beizakaina hori, errezkentzekenian, dek xamurra ziokela. Seinalia. Hori inberdekenek, ezurraino eman, eta ezurra rapatzekenian, guelta guztia eman jok. Ezurra puskau gabe, zeatik, ez moztuko ezurra, oso gorrak. Igual indarrakin katu, Aloro, pasarritar batekin txabeketa. Iratu, kendu, eta guain labanakin inberdekenek, kontu zibilia, atxurrakin esan dekena bezala. Ema jok, ezurrai, kanga. Labanakin. Honekin? Bai. Eta guain giratu, erdin ema jok, pixka fuertio. Onda, nausi. Eta guain, goiala bat hartzek, eta mami guzti jateatze jok, bale? Ja, ezin dek esan ez dakikela, ondo ziok hori. Bueno, eta guain ustaian gitxaudekela, zein ditu guain udalako edukiak, zeigo berdek zehazki guain sare sozialeta. Udan nire dana jarrita zegau baratzian, dana larretan jari, baina bueno, gauza basaude beti iteko baserrin. Bai, baserrin zezu iteko. Pues, oain ja patata ja kendu dugu, eta bueno, oain ja porruak eta horko azak eta ere bai nola brokolia eta denetik jarri barra bai. Ja, azte landatzen neguko barazkik, ez da? Oidan hasi iten dana kanpuan negutegi askak nola kudatzen dek hori dana? Bera, negutegian bakarri botzen dugu tomatia. Tomatia bakarrikan, ez da? Porque Zateko kanpuan ateatzea, kanpuan ezin dela hemen tomate ekologikoekin eta naturalikan ilaia, ez da? Euri asko eruditzen bazaio, beti botritzizak harrapatzea igula eta beti bidak etortze diala, ez da? Erdoia ere sartzen dio, eta azkenin zure denbora dena pikutara joten da zitxo. Eta orduan negutegi jandak jasue tomatia. Porque urte batik jarri genitu igual 60 bat landare, eta egun batetik bestera dena kakabo. Dena erdoia sartu eta izorrai. Bai, eta alperrikako lanak ez dira ondo ez izaten ditia, alperrik animaino, bai. Bueno, eta ze gehiago galdetu bernian, adibidez, zein dek gehien gustatzen zaiken gauzak iteko baserrian? Baso de lan batzuk beti horrezatik. Hombre, beti bada. Eskake hau izela, baina jai bialtzizkiokela, edo. Pues, nahi baserri gehien gustatzen nagoela behiakin, eta tratore gainen ibiltzia. Bai, Hoi da gehien gustatzen zaiguna. Beti etxeko gaztiei, soinua nola gustatzen, soinua, motorra, Aita esatu bezala, zuez, baizete segakin ibilia, eta zue dena makina jakin erraz. Bai. Nire, nitxezkanian ze 14 urte eta 16 iteko, ja, ikastola DBH bukatu behar nun, da, zena ezu ikasita, ni automozion, automozion, zertako nahekik automozion, kotxe askarra ibiltzeko, zeio zukaldia ikastia. Eta egia esan, hortako nahi nilan, motorra trukatzeko, eta holako txoroa izia buruan, aletxe. Baina, gaztia txorua izatek eta... Ba, hoi beti, gazteko kontua. Pasatzea, denboak. Nire horti pasa nahi. Bueno, eta gero jendiak sare sozialen izate aldiki, Xavier, jarria mesedez, gaur... Txeket, erremolatxa nahi landatu eta jakutziak mesedez, o jendiak esate aldik beak zen nahi duen ikusi. Bai, esaten dut dara, landatzea gutxi. Oa, jende asko izaten da, baserri lanetan kamiseta gau ibiltzeko, eta... Olako gauzak eskatzen dizkile. Edo zer gauz ikusi galtzuz interneten. Ez ditu nahi Xabirre jarraitzaile gehiegi, ulertzen aldezue. Gehiegi ez ditu nahi, da olako gauzik ez da egiten nahi, oa indikan. Badago gero jendia, pues, a ber, nola jartzituten... Kamisete gabeak eskatzen joan nahi la hostia. Eta gero bada, pues, nola jartzituten tomatik, o ze makillak, o ze aparatu... A ber, nola lotzituten tomatik, o eskeji nola katea, eta... Bai, bada, jendea gauza asko eskatzen ditu. Eskatu ditu, eta saiatzea izmoldatzen behar eskatzeienak ustean, o ze? Hombre, azkenin puntu bat iristezea, pues igual, bideoan sartzezea, eta igual kriston komentari jo, ja, pues, azkenin denta ez ditu iritsi, orduan, ikuste jutena, pues, alditute, orduan. Hau ingo jauna, behitzuzak, botako jau bertara. Igual, aguaketea zatito? Igual, guen dana birrin duingo eketa. Vale, hori bota, guk, lantokin iten deuna da, hau jartzen deunean, askotan betuzak, olio dena botako jok, ospintanto bat ebai botako ziote bendikan, vale? Gatza ebai botako zio, eta askotan usten deuna da, oire, ordu pare bat ontzen. Bai, reposo. Reposon. Ogilare usten deu tomate azpin, tomatia ura botatzen aztek, dane ondo mardultzen dek, eta dena ondo mardultzen dekenian, gio birrintzea jau, eta ja, kontzentratu eta zapore da naztu oso dek. Baina guain ingo ziona dek, horrei eurra eman. Idakak hemen, fiatzen atzean itaz. Fiatzen hau, zuzen jarrizak eta galboska jarri, bestela dana izininduko iguk, eta aurrea. Vale, eta hau indetena da, zuba joan, xoabe, kurruskarina etutzi, gero gainetik botatzeko. Jungo gana da, hueltak ematen, gorra gelditzeko. Kurruskari, gero pusketa batzu bota gainean, da kiston goxua gehatzea lako. Bueno, eta
eskatu dien gauza ikan txoruena zerdek, kamiseta kentziaz aparte. Hori ez tegain txorua, hori normala izateko. Brometanino, pues. Brometani... Pizka gotako itorre. Bai, bota. Brometanino, zera, historio bat igo non, eta elantzea jarri non, eta OnlyFans jarri non. OnlyFans. Jendea txoru bezala sartu zen, baina ni jarri non YouTubeko kanala. Pues, gero kuriosidade sartu nintzen, abezema jende sartu zen elantzean, eta 7 milion gehiago sartu zen. Benetan? Bai. Eta jende gero, aparte, pribatutik eskatzen, posegin eta, bai, ez di bestela nik hortan sartzia bain. Aztia bakarrik izatek, Aztia bakarrik izatek, Ai, ama. Gau jendia txotu, jendia txotu. Hori de harra izatek, egia esan. Jartzen, tomatia jartzen normal, eta azkak 1000 visualizazio. Jartzen ditu tomatiak, petxo hori biztan, eta 20.000 gona, aurren gaunen. Etxegi jendia zerrei behira don. Baina, a ver, klase pixkat eman onta, porque ni pixkat torpe ibiltzen ez honekin. Ilasai, igin berekenek hartu, eta zanpatu. Zanpatu, lehen da bizi, zapatu, bale. Pixkatu dengo jau, dena bere lekura jun arte, eta dena bere lekua juten genian, gero rrrrakio gehatu gabe emango. Ulertzek? Oida, ni baratzen hau zuna, me honek. Ilasai, eukiko ganean hemen, ontzi bat, pixka borobio eta altu hobeto biliko itzan, baino, hemen kalian ala izatea, kalian moldatu inberri izatea pertsona. Hola junai, bale, pixkanaka, ikuste gartzen nahi dala. Dana gartze unian, gero emango zio. Eta betu, hau egiteko, azten bagaituk eskua nola iten, dana peaututa gehatuko zaigu. Baina truko bada, olio pixka botatzen dugu eskuan. Oize, ez peatzeko? Ez peatzeko. Hola, iten duguna da, goiaraka da, eno jartzen dugu. Hau, barruan sartzen dugu. Eta ja, horrela ziten dugu. Eta ez daigu, peatzen eskuan batez. Fin geratuko. Eta jarraitzaileak. Bazeket gaztelera zitekela. Euskal Herretik kanpora eukiko, itu jarraitzaileak, ez da? Bai, porque azkenin, ni euskara zingo, no? Baina azkenin kanpotik jende asko zehintzen eta orduan ez ibiltzeko traduzitzen, eta lan gehiago darakala, pues azkenin erdera zitu, eta azkenin... Azkenin Mexikotik, Argentinatik, azkenin Sevillatik, Salamancatik, bai. Toki guztietatik. Eta zein dituko la jarraitzaile tutsuenak, hor jendia jarraitzeik eta erantzun eta idatzi eta bertakoako, Amerikatatik zen, Ego Amerikarrak eta hola asko? Pues gehien komentatzen da kanpotara dira, hola kanpokuk, bai. Ez dakitan ze lan dute, baina gehiena bai, gero hemen zonaldekuk ere badire eta kritikatzeko gehiago igual hemengo dira. Isilika, bai, itzitin bai hau kritikatzeko hemengoak, Nire gustatzen da pixka, gero saltza pixka jartzeko. Bai, no? Gero behaien hartin, ez da ebedan hasten dira eta hori gustatu egiten. Bai, onda. Eta horra azkenien heiterra baldaude, heiterrak izaten dira, hola, keixak egiten dira. Tena kontrako jendia. Kontrako jendia. Ni uste dut hori jende asko, igual asko ez ditut, igual, beti baten oten da, ni uste dut hori jendia dela inbidia duna. Berak ezin duela euki eta hone bai, eta horre kontrako behar dut. Dudi gabe. Jendia laletxeek ere bai, Eta nola iten duen gero zea, gezurretazko perfil bat kejatzen ibiltzeko. Asko... Denboa berdek hortako hartu, Hoi tristia da, ole bibi berda. Tristia izate. Baina irian jarraitu oso ondo iten nahi. Ni niria zitugut. Ni asko hain ikazten, da beste jende askore bai. Ikasten, goxatzen. Eta gaine ideiak asko ematen dituk, eta askotan izate, jode, hau ez diatingo liada bai, eta hiri ikusi nola itean erreziteala, eta animatu ite, animatu ite. Azken jende asko ere galdetzen, balkoian tokila bakata zer aldut jarrita, eguzkia jotzen bazu jarri tomatia, letxuga, horre ibiltzen, ez esplikatzen jendere. Ona. Bueno, guan ikusi ja hartu ikela pixkat, ez da? Guain, azpin sartu, eman eurra, eta horri biliko gaitu momentu bat guztia, dena ondo birrendu arte. Hode garrazo ja. Hemen txe, hau aigea, txukun jartzen. Nik hau esen prestatuko ditu brotxetatxuak, arrautza egozten, hau kurruzkari gelditzen, eta bitarten jungo gea, beste reporte bat ikustea. Kino tabernara, eta ikusiko zuen, hamburguesak egiten adituak dira. Guazen ikastea. Apa guztioi, apa Joseba, hemen gaude Gasteizen, kiston egun erten dula, kutxileria kalien, da gatoz Kino taberna, hemen gure etxea, presentatzea Arabako hamburguesa irabazlia. Kino hasi zan, oindala 7 urte terdia, Gazta da ardo ingurun izena hortik dator, keso ibino.
irikitze deu eguardi inguruen, da hoxe pintxukin da geho sukaldie, ordua terdik, lauterdik arte, otea, da geho zortzeretetik aurrea berriz. Gabaz afaltzeko, da azkenien ez da aldatze die hamburguesak, da raziluek, piskatanetik, opzio vegetarianue, o veganuena zu ere bai, da glutenik gabe, azkenien danontzako da geho opzio, danetik etortzea horrekin. Da ite deunatana hemen. Ez da, misterioik azkenien hemengo produktu ibiltzi da besteik ez. Baina hamburguesak beti ibiltzea, ez dakit Afrikako zaporiek hartzen, eo Asiakoek, edo Amerikakoek, da pixka nazketa ze hori ite deu horian barrun eukita. Da irabazi genuen baita bendu hontan Arabako hamburguesa egonena, da azkenien haunet aurkezti zuentzat, da bazen itea orduan. Hemen deu, gautxa hamburguesan ingredienteanak. Arako hamburguesa egona txapelketa hau hasi izan, Instagram ingurun, da hamburguesa bereiztu bertzan, hautatu genuen gautxa. Hamburguesa honek dazke, Argentinako zaporiek, mate inguruko este zapore amargo hori, da aragile da okela, azkenean Argentinan asko jateala, da dakeu txurraskue, bertaku ala, tximitzurri, da provolone gazta, dana Argentinarra, berdurak plantxane, ekilibrio zabat emateko opzio hartu genuen, da irabazin genuen azkenean. Geu gautau baino gehiago, azkenean bezeruk behaiek izan ziren, azkenean asko eskatzea hau, geho dazkeu baita beste karta zabaloat badakeu, da azkeu jankile asko eskatzena, baita geho hemengo klasikue dala kino hamburguesa, da basikoa, da jalapeñokin, da lechuga, tomate, da zea etortzea. Beste bat baska izango zena euskaldune, dala txistor saltzakin, da hemen ite deu da saltza, da guztilek. Asiakut azkeu ez dakit tailandesa edo koreana. Geho karta aldatze deu betire, da eukitze deu azteko hamburguesa batzuetan, dala hoxe, idea bat eukio aldin badeu, hoxe kartatik kanpo eukitze deu hori. Hauek preste eukita, ja moztuta, guazen plantxan itea orduan. Preste eukita dana, guazen hamburguesa montatzea. Bona, Joseba, hemen dake hamburguesa bukauta, gautxa. Da probatzina zue beste danak, etorri Kino Taberna, Kutxileria, 37, zenbakilen, Gasteizen. Honein. Aupa, kepa, nausi, ze itxura hamburgues horrek, Aila, letxe, eta ititu zuen besteanak aipatutakoak, irrikitan gaude probatzeko, eta egia esan txapelduna zeate merezita. Bezarka da handi bat eta jarraitu goxatzen. Gurean jarraituko dugu, hemen nindeuna da, arrautzatea eta zuritu, hau birrintzen amaitu, eta nindetena da, hauek bukatu iten. Inbiarritena da, urde espiko ateitugu, eta betu nola da hona usikina hola. Ogila bertan botako dugu. Hola gehi urde espikoan xagoria gatuko zako, ikotena txikitu, berta bota, hau iragatzin bihar dugu, gio, probatuko dugu gatzan puntua gartzeko, eta tximitxurriakin hasiko geha lanian. Eta bitartian, mingaina eman bertzio, bale? Oida. Nik hau txikituko eta horrena. Bueno, horri biligaitu baserrian, batzakin ibiltzea izela, baita ibiltzea izela animalikin, eta aizkonan ikusi jau. Bai, pixka ibili naiz, bai, hobi bezala, baina... Eta hor gehatu alda jobi bezala, hor txapelketa eta ezalitzan animatu beharre, oze. Frantzin ninun... Animatu itzan, ez da? Bai, frantzin ninun bat, eta hirugarren gelditu nintzen, baina bueno. Jope, Azkenin hortako edo gara, azkenin baratzen mundua, baserri mundua, lana, eta azkenin denatea zinez iritxo duen. Eta, ze, zuaitzik gabe gelditu itzan etxe gueltan, da hor batez, mekatxit lamar. Guardak ez dute permiso ematen, eta... Nolatan hasi itzala, aizkorai ematen? Pues lagun bat etorri zen etxe, eta esaltzen animatuko, endaian badugu, bada soziedade bat hola irakusten dutela, eta animatu ginen, eta bainaka. Ezke denatea iritsi bai da, eta orduan txe, pues oiz. Gerrilla ona berdik horre, jata dinbitan ba, Arrillarekin hasi ginen, eta... Arrilla altzaten bai, Ze pentatu jaiteko guakin, edo ze? Ideiakin, bai. Ideia bai, Katxiz, lamar, eta azkenian segeatuek. Ventilaton, baino baserrikua. Oida. Indarket egin gabe, batza, animalik, eta geho... Azkenean,
adibidez, egurrake, pues, zu egurra inbortzu erosi. Dena gastatu, egurra muztuzu, eta jazta. Arrilla erosten mozu, arrilla hor dakazu? Bai, Ta hor- nahi aina horrekin aldizemo igotzeko, ez da? Hoi ez da gastatzen. Bai, Ibili da gastatzeko arrilla. Ibili asko gaina. Bueno, eta orduan ze, baina kirola izan jarraitziok ematen, zeo zeiten dek. Tarteko hola ratzaldetan eskak egon, gimnasio nahi juten ez, pixkatola. Gimnazioa jute daiz. Denbora pasa. Bizikleta, mendila, perretxiku bila, ose. Oire egiten dugu, bai, Oire egiten perretxeko alde. pila, oire Bai, egiten dugu, bai. Eta horri behikutat, enitxon behira, nahiko lodila ziok hori, Bai. ur pixka botako ziok. Ur pixka botako ziok laguntzeko, eta honi, bai. Eta errexako jungoek horrela. Hola bai, hau beste gauza da. Errexo. Bueno, haure dantzan sekau, oso ondo. Vale. Eta, perretxiku bila hori interesatzen zaite, no? Aldea jute. Naparro aldea jute, izan bertan bazkak ire... Irungo rotonda, neotine Irungo pilara. rotondan, vale, hori arrantzan berdina. Nun arrapatu ekau, eta itxasuan, itxasuan, ez alda, perretxikoan menditan. Aita eta billo pike erra Bai, Nun atotxu zut, mendilla. Zuz panazu zaten igutxi jo. Aitakin eola, Bai. Earki gitxauek, kanpotik galdetzeko. Aitakin eola ibiltzen bai. Ona. Gila esan perretxiko mundua eta gauza polita, Polita da, Areagun bendita hor zehoz topatu, osto bat haula ikustekela, atrabeska. Da gauza bat, argazkia eta billo egitutela mehanetzako. Hoi ez dut publikatzen. Hoi ez, Bestela jendia hori enteratzen da, habituan nun da bilen. Zeituan enteratzen jendia gainea. Zuetxe ikusten dut, ostra, hor zebilen. Ara jomareta ez. Hoi etxeako. Hori inbiarde perretxikoa hartu beste zuaiz batea eman antxe jarri eta argazki jatea, Hoi da. Sare sozialako gauza horiek ebazka onak. Ona eta txarra itxu. Trampa txikiak iti dauela. Bueno, sare sozialetan, zenba jarraitzaia dazkazueia? Badakike, sosketatan egititu zuela, iritsi zinaten nian... 15.000 pertsona 15.000 pertsonara, ez da? Iruditzen, sosketa inbordu, eta jende pila bat animatu zen, sosketan. Zenba laun animatu zen. Sosket eta talako gauzeta jendia ondo animatzek, ez da? Oparitzen den jendia, hor animatzen, bai. Ja, ordaindu inbardenin, atze botzen da jendia. Eman hau eta hau oparitza, eta jendia, like, ez da? Ba, aprotxatu inberia, holako egin inbiardia, ez da? 2000 eta piko pertsona puntatu zen sosketan. Bai, Bai, sosketa ingen honi, pues, gero ingen hon nik kamisetak, eta Bai. gero kolaboradore bat harrapatu genuen, Bai. eta arek aragilotea jarri zuen. Ona. Eta sosketa ingen hon, eta, hoxe, disfrutatzen nengo dira, nik ila eta janaiakin. Dudi gabe. Eta urrengo sosketa etorriko alda. Zenba jarraitzaile behar dituzu urrengo Oia, sosketa iristeko? 30.000 iristean, hor txingut beste sosketa. Hor beste bat ingo zue. Aber, zu animatzen zean, sosketa? Nik palmerita jarriko izkian nahi baek. Bale. Bale? Regaloak imatea, aragilotea, baina igual palmerita batzuk ematean limazka, ni bialdeko izkiat. Ona. Eta apuntatu ingo nau, sosketa. Dudi gabe, aurrekoan bezala. Kero zuri tokatzen bezegu jendia tongo. Bai, no? Nien hau txantxetan, jarraitzei jot, bai behai, eta bai beste nekazari euskaldun askoi, zatikan. Emateunez, beti zateunez, gazteik ez da hola, gaztia badaude, baina zoritxarrez, bertatik bizitzen gutxi. Gutxi, hoi da. Beti kanpon lanian, beti gauzak iten, baserri aurrea teatzeko, egia esan, ez da? Hoi da, azkeni gaztea jende gutxi, eta hoi da. Eharra indegena, Itxure eharra segak. Itxura erra, Gastatuzak, abertzen musioken, eta igual gatzan puntua jarri berko zion, baina nik nola uste leheno bota dion pixkat, nahiko ondo gatuko gola hori. Bo, netzako elegante. Elegante, Zu probatu nagozu, minio. Ezin hobe, horrela xe, bastarrian utzi, eta guain lagunduko jakena, baiza, tximitxurri egiten nahi nau, baina gero gainetik botatzeko, hemen kurruskari utzi jaun urdea espiko hau, ingo ekenak. Zatitu. Bai, baina behitu nola geratu zaigun, erdigo gorra. Orduan, hartuko labanakin, da hola, moztu, bale? Ni gainoken bezala, hola, pusketa txikitanin. Dio gainetik botatzeko. Ogi jare hemen zekau, bale? Ogi hau zekau naek, listo. Eta hemen hauek, zeituan huelta mateko. Usaino, nadaka horre? Usaina erra, ide botatzen, Eta Ja, gero brotxeta trepa bereziak, jasiak, kriskras, Tripa, kriskras. bai, tantan, hasiek. Egia zen, barazkitxo horiek, brotxeta txoiek bereziak gehatuko jasiatikan. Normalian goiz gaude kanela ohituta botatzen aragila eta hola, Bai. Kanela botazio, hola. Ikutu berezia daka, Aber Eta zatetzen da. piñasik eta zeo goxo bateako, seguru. Bueno, hau listo. Eta hau emango jotena da. Bain, salsa erra jarri nazu niri. Zeatikan. Amak etxean borroka botzen ez dutela sukaldetzen, eta hain ikusten Bai, manau. ni biharko enoiz behin gai, behintzat brotxeta atzuko lakuak, etxeko aragilak ini. Eharra itxura zekateken ahi. Bueno, eta igual, gaur saioan hemen atea eta geho jendiak erreteta eskatzen da, naziko zaik, ez da? Pues gutxi fitu da, igual, jendia
Saltza jarri nazo igual bai. Igual deitu barko izot etxea tortzeko. Baserrin zein da zukaldeko lanak iteituna? Aita tama. Aita eta ama. Bai. Igual ata eta ama sartzen hasi berko aiz hor, zea zukaldeko lanak egiten da. Batzutan ez da sartzik, Bilek herritan hasten dien, kuidao. Broma gutxi. Olako gauza gustatzen zaio jendiai, Joder. Olako historik. Ona. Bueno, hemen txai gaituk historia bukatzen, Bai. Oso ondo, errezeta eharra indila udako. Egia esan olako, normalian gazpatxuak ingaude oituta. Gero jendiai gazpatxuak etziok grasi jaiten zeatikan pepinilluak inda errepikatu arazitei. Ja, igual bai. Eta jende asko zio pepinilloa atzeite ziokela. Beste asko gustatzen zaiguna. Koma. Baina gero beste aziok salmorejo iten dekena pepinillo gabe. Eta hori de, gure txian udan beti ziok. Bai. Gaina, ozgailuan sartuta, aitakitek, Fresko gaina. tomatez, baserreko tomatiakin, ogizarrakin, pixka talinatuta birrindu, eta ez beste zer gehiago be. Eta gaur aguakatia bota dio, batzutan aldiozuk geresik bota, alditu bota, zer, hordakakena etxian zeoze freskua mardulduta, venga, barroa. Gaina hori udaran fresko eak izartzen da. Bai, eta gaina tomatia soberan eotek normalian, bueno, soberan baino, etortzean ian asko etortzea, eta eman inbiar. Bueno, hau listo, hoi listo, eta hau botako ziote bai. Venga, hemen botako ziuna dek. Hau platera botako itxotaz? Bai, platerian jarri. Eta, inbiar dekena dek, bizak, lagunduko jan momentu batian, limoi honen zukua botako jogu barroare bai, bale? Venga, nik raia eura pizka Oie, botako saldabeto ziot. jintoni ibotzia. Eiak berotu, guan goizuek, eta hori arratzalde partea bukaerago. Bota joko nahi guain hau. Limoizukua ere bai. Asko, Bai, bilana osoikan. Eta nik hemen inbiarretena da, perezila pikatu, bestela bakik, tximitxurria, albakakin ondo, baina perezila ere berdi zateu. Eta orduan boten gozio. Aita bestele esango ziuk, ez da, despistatu egin nahi, Jose. Bota jo perezila bildurri gabe. perejila botzia pekao. Importante. Bueno, eta esan dekena gintonikana, ze, parranda saliare izango, bondikan gaztea, ez da, gustatuko zeik, ez da? Ba, pues ez pentsa, Ez, Gutxi atetzen ez. Gutxi ateatzea, bai. Atetzen ez zenien desmadre. Desmadre! Ala berdik, izo zeitean dian fundamentuak ginen, ez da? Behin kuadrilla eguna eta goatzen ez launak etxea torri zela eta atea eta ez naiz ate berta, ama. Ateia imoten, egun gozile etxian eta. Ama, da mutu ingozea, Atea bai, eta gero sartu? goizeko amartan dek aben nintzen. Ni galdua. Ai, ama. Bai. Hauek hola xingo jau, izak, Rast. Hartuko zio, bildurri gabe, albaka, perezila, bola atitea danakin, hola xe, ondo pikatzeko. Eta indi jau, tximitxurri jau, oie golpota organikoan, bai. Vale, vuelta eta vuelta. Zango jendia, zenba perezila, zenba talbaka, tximitxurriak fundamentuak inbiar du belarra. Asko. Eta gero, pikante pixka baka batzu gordina, asko gutxi irituko zitzaio, baina gehiago nahi duna pikantia hor gindillita bota, ose bota, bai, aurrea. Vale, hau emozionai. Gindilla neak afamatiko no. Bai, Joder. Gindilla gabe zaldaki jaten. Ez, Gero gara, ez merluza jaten eta ostra, bota dio oine. Bai, Gutxi ongo zanda, gutxi da honian, bota inberda pikantia, eta nontako iristeko. Nik hori, teat, igual, soziadea junda, ostia, kokotxa gutxi, pikante asko botata. Ni uste dut, oi, aproposito dola, gu esateo eta behatzako. Bai, no? Bueno, inberdeuna da horrea, beitu, Ingo ekenaek. Zardezkatxo bat hartu, olillo botatzen jungo aiz, pixka bota, Penasto. ema joke urra, hola, taka, gatza botako zio, hori de. Bildurri gabe, hau ere bai, eta bagoaz platera eratzea. Zua itxaliko deu, vale, eta bagoaz. Ize, burrotxeta, xelebreta, politak atea zaizkigun. Eta benetan, kanela zapori etortze zaitek, xelebre ite zaitek. Baina, ona aldi berian. Vale. Itxura gona daka. Vale. Beitu, nik jo ez ditu jarriko, ez diata sartzen ondo. Hau, horrela, xe. Hemen, salmorejoa jartzeko, razio behar bat. Vale. Bat. Eta hiru. Elegante. Eta honei, bota bihar diona da. Arrautza pixka raiatuta. Triki. Hola xe. Aber, gorringo iriste zaigun. Gorringo pixatekin. Bea, lehen sorteoa izan duzula. Bai. Mekarri dut oparitxo bat zuretzat.
Netzako? Goizero... Ja tokatu zaitek sortegua? Bai da, goizetan nitaz gotzeko. Ona. Guantxeko batu gana hori eta salmorejoa saltuko ineria. Hau jangoek eta hori nik hartuko jat. Eta launa, behitu hemen, Eundoko salmorejoa. Harriko jogolako txiki bat, hola, tak, gainen. Hoi da. Oso ondo. Hau hemen. Alde batetik. Eta hau hemen. Bestetik. Barkatu ja guantxatuko Bai, jat. zuzure lanetani. Hau hemen. Goiara batekin hemen botako zigola tximitxurri gainetik-an. Behitu ze kefta bereziak inditugun. Horrela xen. Hemen salmonejua. Eta hemen... Oparitxe. Oparixe, urumea baserriko katilua. Nauzi, azteko eta behin. Eskerrik asko etortze batik. Jarraitu goxatzen, goxatu arazten, guri erakusten. Eta hemen dakau. Gaurko errezeta. Mil esker nauzi. Eta Ondo izan, eta arratzo dela izan. Ose, urumea baserria jarraitu Instagramen o YouTubeen. Agur lagunak. Ondo izan.